musuak, amintzera do printzea. Bigarren maila. Selektibitatea daukazu edauten. Lana egunean eramatea garrantzitsua da, aurten selektibitatea duzuelako. Selektibitatea ez da inbesterako. Selektibitatea nire ikasgaian ez duzu ezei bat baino gehiago aterako. Selektibitatea. Selektibitatea. Azunan! Irailean, lehenengo eguneko, lehenengo ordutik gogorarazi diguzue aurten selektibitatea dugula. Badakigu. Gaur, atxo baino egun bat dutxeago beratzen da, selektibitateko azterketak egiten hasteko. Sorte on guztioi. Hala ere, gu ez garatzean geratzen. Oso gogoko dugu, matraka apurtxo bat ematea. Gehien bat, egin beharreko pirak baino baiago egin ondoren. Pena aurpegia jarrita. Nota igotzeko eskatzen dugunean. Bueno, jadanik bukatu dugu. Bai ala bai? Ba ez. Irakasle batzuen esaldi mitikoenekin bukatu dute. Memelo alakoak. Bueno, gaurkoz, nahiko. Hori ikasi zuen kabuz. Joan, dezakezu. Nik badakit egiteko kapaz zerela, baina bada espada lau bat jarriko dizu behar. Hau Kristo bada, botelloia dirudi. Me río hasta de Janeiro. Ikuspuntu biologikotik ikusita, anekdota bat daukat zuei kontatzeko. Nire super zientzilariak. Galderarik? Komentariorik? Txorradarik? Hau izan da guztia. 6 urte hauetan, bidai hau egiten lagundu diguzuen guztiei, Gure esker ona adieraztea baino ez zaigu geratzen. Erori garen bakoitzean, eskua luzatu diguzuen guztiei. Lasaikide, guraso eta irakaslei. gure izan delako bide honetan egin beharreko lana. Baina zuei esker iritsi garelako azken gailur honetara. Eskerrik asko!
orain ikusiko dugu zei urte hauetan, hainbat momentutan, ataratako argazkiak, badakit desideratzen zaziela, denok ikusten zuen aurbegian, besteenak, eta bat. Venga, ireki begian, ikusten dut bat begiak itxita, apuntako dut.
baina, ospakizun guztietan prestakuntza, parte hartzea eta animatzea praktikoak izan dira, eta ziur nago zenbait gauz esan gabe gelditzen diratazela. Benetan eskerrak denagaitik, zuen laguntzagaitik eta zuen esfortzuagaitik. Tengo que mencionar que nos habéis ayudado en muchas ocasiones. Habéis participado en muchas actividades que han ayudado a mantener vivo el ambiente del instituto y habéis enseñado a los que vienen detrás de vosotros la manera de mantener unas buenas relaciones entre todos. Recuerdo especialmente vuestra ayuda con los alumnos de ESO en la campaña de limpieza, vuestra colaboración en la preparación, participación y animación en todas las celebraciones que se han hecho en el instituto. Y seguro que me quedaré sin mencionar un montón de situaciones más. Gracias de antemano por todo y de todo corazón y por vuestra ayuda y por vuestro esfuerzo. Eta amaitzeko eskerrak denori, familiak, irakasle eta ikasleak, gaur etortzeagaitik eta joan den ikasturtean Pere Uribe Etxebarriak erabilitako bertsoak irakurtzea gustatuko litzaidake agurra esateko. Xabier Paia bertsolariak dira eta niri oso adierazgarriak iruditu zitzaizkidan orduen. Zuentzako esanguratsuak izatea gure konekuean. Para terminar, muchas gracias a todos, familiares, profesores, alumnos, por venir hoy. Y me gustaría leer los versos que Pere Uribe Etxebarria utilizó el curso pasado para despedirme. Son del versolari Xabi Payá y entonces me parecieron muy representativos y espero que también signifiquen algo para vosotros. Gizartearen horma handian adreilu izan zintezke. Beste dozein adreilu beste. Beste bat, besteak beste. Atea izan zintezke, baina noizbait itxiko zaituzte. Leioa izan zintezke, baina kontraleioak dituzte. Aldiz, sentitzen baldin bazara, guztiz garatzeko aske, mosaiko eder baten pieza gakoa izan zaitezke. Baduzue, orain ikusiko duzu. Bueno, a ver, egiko duguna izango da. Ikusiko duzue argazkia, izena, pasatuko zatia hemenik, emango dizue. Hau da, gure mendeku partikularra edo, ez ere bitxia dira. Hombre, zuen pentsatu behar duzue, etorri zinetenean, hola zineten. Orain konturatuko zarie, zelan zauzue, bale? Watching
my dream around my sweet desire. You are the elder moon that's in the sky. I see there is a glow on all the people. Yes, they know that I'm so deep in love. Day after day I'm feeling very happy. Since you came I knew you were the one. I want a love to keep me going, baby. I close my eyes and all I dream is you. Sing, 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 sing my dream around.